Euskal Herria Bilduk, osasun zerbitzu publikoak, unibertsalak eta kalitatezkoak sustatuko ditu, pertsona guztiei zabalik jatorriari begiratu gabe. Euskal Herria Bildurentzat, osasun eskubidea eta osasun gintzarako sarbidea Euskal Herrian bizi garenontzat ezinbesteko oinarriak dira. Eta horregatik, egiten dugun apostua, osasun zerbitzu publiko, unibertsal eta doakoaren alde. Zin hipokratikoak ez du bereizten bertakoen eta etorkinen artean. Legezko eta legezkanpokoen artean, Euskal Herria Bilduren apostuak bezala. Osasun gintza ezin da izan gutxi batzuen eskudagoen zerbait. Guztiona baizik, eta atentzioa baino askoz gehiago izan behar da. Izan ere, eskubide honi buruz, ari garenean eritasunen prebentzioz lan osasunaz, elikaduren higienea eta ingurumen baldintzei buruz ere ari gara, pertsonen garapena eta beren bizi kalitatea bermatuko dutena.